prestatzen imagen duen goizan. Nik ederki gogoan dut. Itxaso zabal urdin margotu duen. Bertan, belauntzi bat. Belauntziaren garanean, miska bat. Itxaso zabalekin amestea zordia. Belauntzi ondatuek ere, librekin abigatu dezaketen itxaso zabal batekin. Izurdean da. Txorika lendagina amasta nagusia. Eta lehen bazen, rigarratxoa. Infinitoa, begin. Hiru historiotan zer esana dutan. Batentzat da Mariorentzat leku berezi batetik ikusten du gauza bat da. Nirenentzat proiektuan, sendatzea zegoen proiektu horretan egiten zituen gauza batzuk dira, eta Maiderrentzat ikuskizia hutsa da. Hala eta guztiz, nik esango dut, Garazik esan du, hiru ipuinetan dagoela elementu komun bat edo. Nik gehiago bilatu ditut. Adalde. Hau mentzat ezela da, bilatu. Adalde, elementu komun gehiago, hori zuek irakurleok bilatu beharko dituzue, baina hiruretan ez badira errepikatzen ere, elementu batzuk bi ipuinetan bai, beste bitan ere bai, eta badalde. Eta morroska bat gaina, morroska bat daude. Beraz, badute zerikusi hartzen dut. Botatako amurrekin arrantza gehiago dut, bezala? Eta eskerrik asko eman, alde batetik Garaziri, lanagatik, eskerrik asko Elkar Argitaletxeari lan honetan, proiektu honetan sinisten duelako, eskerrik asko udaletxeari, eta eskerrik asko hemen zutenariaren geure buruari, ze kresto lan egin dut, eta kresto polita. Berezin dago. Hau gauna dut, jarraiki. Zure proiektu 26 lan aurkeztu ziren guztira, lehiaketara asko dira, eta maila ona zegoen. Eta, epaimaikon lana, etzan erresa izan, danen artean, ginen kentzen, eta azkenean, zurea gelditu zen, honena bera iritu zitzaigulako, Anautiza, Leire Bilbao eta Neuri. Orduan, guk badakigu zertaz da, baina zuri eskatzen dizute zure hitzetan. Inglesezko hitz bat, eta esan nahi du gaixorik, zorabioa edo bertigoa, holako ezin egon moduko bat, eta orduan, irudituzten oso hitz aproposa zala, azaltzeko nik azaldu nahi dutena proiektu honetan. Ez dara, nolabait izateko bota gure emozional bat. Protagonista ditzen da berta, eta berari pasatzen zaiona da gauza bat, nik uste jende askori bizitzako momentu baten gertatu izan zaiona. Eta da, ez daukagula zertan ezer larririk, ez daukazula zertan heriotza bat, edo gaixotasun bat, edo lako gauza larriren bat bizi gaizki sentitzeko, edo deseroso sentitzeko, edo hutsik sentitzeko. Hau da, eukidezakezu teorian dana, familia bat, gustoko lan bat, eukidezakezu estabilidade bat, edo oreka bat, baina ala ere goizean esan zenania sentitzatzera hutsik ez, hauztuta ez. Orduan, novela honen edo proiektu honen protagonistari hori gertatzen zaio ez. Dana dauka, baina ez natzen da triste, ez natzen da utxune moduko horrekin. Eta bolada baten ostian, eta novela horrazten da, 24 ordu pasatuko ditzuelako ansiedade krisi batek jota hori. Eta pasatzen ditu 24 ordu horiek bere biztan errepaso bat. Itzen, Edith Piaf entzuten dagoan bitxartean. Nano ipuinetan, 140 karakteretan, zeo-zer esan bida, zeo-zer pentsa, iradoki, arte bat da. 140 karakteretan zeo-zer hori emotea irakurleari. Eta, egisa esan, nik uste dut oso lehiaketa politxa dela, 6 urte batzuk dira, Ana eta Bixo, eta gero Xabier bai,
gabizela hemen Agustin, Zubikarai, bai rallian, bai Neño Ipuinetan, bai Zubikarai novelan, eta ikusten dugu atal desberdinak, ez da, unik, novela saria eta Neño Ipuinetan barrizena. Eta, bueno, neguan pentsaten antxetorrenaz Otxandixotik, Durangotik, eta aspaldi izan ez nazela ondarrun bizi baina beltan gozada batala, ondarruko herri arrantzalik botaten da benamu, eta garazi edo jasone bezalako idazlik arrantzatiko aukeri lukitzi. Beraz, hoxe esan barik ezin itxan editzu. Eta Neño Ipuina direla eta, sarixak emotera joko dugu goin, eta hasiko gara 3. saridunetik, eta gainera emango aukeri berak irakurteko, ez dauke problema. Eta beraz, 3. sarixan Neño Ipuinena irabazi dau Inger Revuelta Bustingorrik. Ordenagailua piztu eta mundu virtualean murgildu zen babesina. Eroso sentitzen zen egoeratan. Inork ezin zuen jakin hankamotza zen. Nik gogorarazten dizkiot neure emazteari bere maitaleen izenak. Berak gogorarazten dit niki neure izenak. Obsesio amnesikoak. Eta aurten lehenengo sarixe ondarrotar batek egin dago. Leire Egigurenek. Oso trebi irakurten, euskaraz bitxea, zer dana beraz ikasi zago eta, bizi osoa musu haren zain egon eta gero, putzuetan biluzik saltoka gehiago ez ere biliko konturatu zanigela. Gauak dana berdintzen duenean, askeago sentitzen naiz. Horregatik nahi nuke hilberriko gauetan bizi. Ikusteko, itxuek ikusten duten moduan. Atxeden hartzeko, gure aurra lo dagoen ohe berean. Elkar maite dutenek egiten duten eran. Nire beso artean zu berriro biltzeko, gauaren babesean. Imaginatzen ditu izarraketan planetak, argiak itzaltzen dituztenan. Imaginatzen ditu izarraketan planetak, begirada guztiaren guzainan eta igurtzia. Azken boltzan sartutako izaretan, paperezko babioiak armiarmek pilotatutako amaragunetan, marrubizko lazana loruak hartu aurretik lukitu, nahi zaitu lurranean uri. Azkatu ditugun ametsak, gordetako aurrek lo egin zoren aizkiegoratan. Belaontzietan abiatuko gara gure horren bila. Herri berri bat asmatzen dugunean, bodeietatik salto egin dezaten gordetuko gure horrek. Euria hariko duenean, berriro ere bildu gaitezen. Geratu dira preso, zaurien kanpalekuan. Badiotxut, zirkuluetan ibili naizela oinez. Geroz eta zirkulu bitxiagoetan. Neure buruaren kontra egin eta lurrera erori naizen arte. Badiotxut, urratu ditudan pausoak ez daukatela kartzelako patioaren neurritik harago urruntzeko adorerik. Badiotxut, kartzelara itzuli nahi izan dudala, behin baino gehiagotan.
hango ziegaren txikitasunera, arresien gerizpera, zementuan margotutako arrakanetan eskutatzera. Oroiminetik babestu naiz behar baino gehiagotan eta badiotsut maiteago izan dudala ziegako pareten artean amestu nuen herria.